abortatzeko eskubide libre eta doakoa aldarrikatzeko. Hemen gaude, Iruñako kaleak hartzen, PPek iragarri duelako lege aurre proiektu bat abortuaren inguruan. Ez dugu bat egiten aurre proiektu horrekin. EPE lege batetik, baldintzen lege batetara pasako garelako. Proposatzen den lege hau, 85ko legea, baino gogorragoa izango da oraindikan, emakumeen eskubideen bermatzeari dagokionez. Momentu honetan, 14. astea bitarte emakumeok gure borondatez abortatu dezakegu eta EPE hori ezabatuko dute eta orain profesional batzuk hirugarren pertsona batek esango du benetan abortatu dezakegun edo ez. Beraz berriro ere gure gorputzen kontrola hirugarren pertsona batzuen menpe egongo da eta ez dugu gure gorputzaz eta sexualitateaz erabakitzeko eskubiderik izango. Azken finean lege horrekin guk ez dugu erabakitzeko ahalmenik eta gainera gure erabakia edo gure pertsona tontotzat hartzen dela. Lege hau gainera argi eta garbi irizpide ideologikoetan oinarritutako lege bada, ez dago oinarritua inongo datu zientifikoetan, herrialde aurreratuenek sexualitateari, sexuezkuntzari dagokionez eta bar lege askoz ere aurrera joiagoak dituzte. Eskuin ultrakontserbadoreari erantzuten dio, balio erlijiosoetan, katolikoetan oinarritutako lege bada, non umeki baten eskubideak eta gure eskubideak maila berean jartzen diren, garbi esaten dugu ez dugula lege hori nahi, ez? Eta kaleak behin da berriz hartuko ditugu gure gorputzaren kontrola aldarrikatzen. Gonbidatzen zaituztegu urrengo ostegunan berriro ere juebintxora gurekin etortzera. Garbi dugulako gure gorputzen kontrola ere disfrutatzen, gozatzen, elkarri ezagutzen, eraikitzen dela. Abortatzeko eskubidea!